obra honetan lagun asko liatu ditut bidean, badago oso lagun gutxuna dudan pertsona bat toti, Martinez Eztea, Euskal Herrian gehien irakurtzen den idazlea, berarekin proiektu asko konpartitzen ditut, Edurne Zabalorekin batera, hirukotean, hirurok, eta izugarrizko ohorea da gaur, berak gurekin okitza. Txalo bero bat datzeko? Arratsaldeon guztioi, zorionak, ongi etorriak, zorionak. Omenaldi hau, omenaldi bat da, Zumarragoko trikitilariei. Eta, zergatik Zumarragoko trikitilariak, lehenak izan ziren, horrein dela 100 urte edo, eta hasi ziren, trikitisa eta pandero jotzen, eta bazen, uste dut, berarekin ikasi dut, berarekin, zelata. Eta, profesionala izan ziren, lehen talde profesionala, eta disko bat eta guztiz grabatu zuten. Eta, nor diren personaia garrantzitsuena, Urteaga Horia familia. Urteaga Horia familia eta Eusebio Tabernan, hor jotzen zituzten bandereak, trikitixak eta banderoak, eta orain arte. Orduan, ongi etorriak, omenaldi honetara, eta ondo pasa. Da lan politik zan da, eta mila esker Zumarraga esker izan, nahiko zaila da. Zumarragatarrei, Zumarragatarrei, zaila da. Mila esker, zure laguntzeko, zure laguntzagatik, zure lanagatik, eta dana, usuan. Hoxe, zue guztiokin, irrintzi taldearekin batera, handietan handiak, Zumarragako trikitixa.
ezagutzenen dituen irudi batzuk dira, eta uste Zumarragatar gehienek ere ez dituztela ezagutzen, 1923an, Lumière Arnaien distikula izan dako bat, Zumarragako oriundoa zan eta Filipinetan jaiotakoa, etorri zen kamera berri horietako batekin, Zumarrako plazara, eta liatu mentzituen Antion dantzatzen zuten dantzariak, eta grabatu zituzten hemen irudi batzuk 1923an. Ikusi dituzue irudi txikitxo batzuk, nik uste oso jende gutxik ezagutzen dituela Zumarran, eta gaur, beste oparitxo txiki bat bezala, hemen eskainiko dizkizuegu, eta ikusten da dantzariak ikusten dira txistuaren soinuarekin dantzan, eta horretarako bide lagundut oain dela urte asko, agian Euskal Herriko txistulari handiena, nik txistuaren Paco de Lucía dela esatiot, Gariko Mendizabal, eta hemen herrian ditugu txistulari apartak, antxinako ama txistulariak bezala, beti dispuesto, eta biok endika altzelai mengo txistularien ordezkari bezala eta Gariko Mendizabalek jarriko dute musika opari txiki honi. Txalo bero bat baientzako. Soinua Bienan inventatu zen, Bienatik Parisera joan zen, Parisetik Madrila, eta bidean, trenarekin, nora iritsi, asko zerrezako zen Zumarraga iristea eta hemengo pandero jorekin mezklatzea mendikutako batekin baino. Eta zer ekarri zigun trenak? Trenak ekarritakoak, ezurbeltzak, maketoak, koreanoak, hori dena, era Zumarraga. Ni nire gurasoak, estremeñoak eta segovianoak dira, eta zuen askoren gurasoak, edo aitonetako bat, edo biak, edo laurak, kanpotik etorritakoak dira, eta guzti horiek egin dute posible Zumarraga. Eta badago pertsona bat, 8 azkenengo urtetan Euskal Herri guztia errekorritu duguna ideia honekin, hasieran Lorca Lauaxeta obrarekin Iñaki San Juan hemendik handabiena izan zara gure promotorea. Gero horren atzetik Ezurbeltzak taldea egin genuen, eta horren atzetik kantu bat gara eta kantu berri bat gara. 140 kontzertu baino gehiago eman ditugu, eta Ezurbeltzaketan pentsatzen, edo maketoetan, edo koreanoetan pentsatzen, nor bera baino hobeto, ez? Bera Urretxun jaio zen, Zumarran bizi izan zen, Etxeberrin, eta zein izango gote da, zein Euskal Herriko artista hundienetaiko bat, izugarri admiratzetena, eta gainera lagun honenetaiko bat. Txalo bero bat, Jon Maiantzako. Zutrikitisa bertako eta
Kanpokoaren alaba, hemengo asko zu bezalaxe, horrela sortuak gara. Orain zuregan elkartzen dira, herria eta euskara, gaurko eredua musika baino, garrantzitsuagoa da. Ospatzen ari zarenagatik, zorionak Zumarraga, zorionak Zumarraga. 17 años, vino en el 57 a Zumárraga, vino en tren, desde Malagón, desde su pueblo natal en Ciudad Real. Estuvo trabajando durante 40 años en la empresa Aparicio, en la empresa Irimo. Conoció a mi madre de Kalebarren, de aquí de Zumárraga, Euskaldun, y se casaron en 1970. Etxean aitak zuen euskarik jakin, baina ulertzen zuen, guk amakin beti euskeraz, berakin erderaz, gaztelaniaz. Zumarragan, 20 urtean, 3.000 biztanle izatetik, 12.000 biztanlera pasa ziren. Alegia, bertakoak pasa ziren 4tik bat izatera. Hor etorri ziren gure familiak. Vine desde Palencia en el tren con mi padre y mis 6 hermanos. Yo estuve en Legorburu haciendo los culos de las sillas de mimbre. Nos adaptamos de maravilla. Luego nos tocó en un sitio que nos acogieron muy bien. Garai hartan, hemen Zumarran, erdalduen jende asko etorri zan. Eta, bueno, tabernetan ibiltzen zian, eta tabernetan erderaz egiten zan. Eta nik uste, bueno, danakin kumplitu egin bat zala. Eta hortik izango zan. Gero arrasko guke erderaz ibili, Hogeita margarren hamarkadan akordi handia hartu zen. Aukera askoz gehiago eskaintzen zituenez, soinu txikia ia erabat ordezkatu zuen. Nahiko erromeria txiki gutxi batzuetara baztertu utziaz. Akordi handia euskal musikaren izar berria bilakatu zen. Todo lo que fuera baile, fiesta, bueno, pues estaba perseguido, o sea, estaba rechazado por la iglesia. Bailes en romerías, en fiestas populares, en las plazas, en los salones, porque consideraban que era una austeridad. Es que después apareció el acordeón grande y con el acordeón grande había melodías que se bailaban a lo agarrao, que se decía a lo agarrao. Y eso ya era una austeridad porque impedía, le llamaban los curas, le llamaban el infernuco auspoa, es decir, el fuelle del infierno, porque alentaba a los mozos y a las mozas a pecar. Soinu handiaren etorrerarekin, euskal musikaz gain, garai hartan modan jartzen hasi ziren foxtrot, tango edo kosmogolizerako dantzak hasi ziren sartzen errepertorioetan jendearen azalpenerako. Soinu handia jotzen ehundaka eta gero milaka gazte hasi ziren. Soinu handiarekin, gero eta pieza zailagoak jotzen hasi ziren. Ausartenak, musika klasikoa jorratzen ere hasi zirelarik. Eta hontan ere, Zumarraga
erreferentzia bihurtzen da. Un pionero del instrumento fue Jesús Bastida, Jesús González Bastida. Venía gente de toda Euskal Herria a aprender a tocar el instrumento, el acordeón con él. La gente me decía, jo, me tocaba muy bien el acordeón, qué bien tocas el acordeón, pero joder, tú podías llegar más lejos. Me decían, ¿no? Hay un profesor en Zumárraga que prepara acordeonistas pero con un nivel extraordinario. Este era el director de la banda municipal, me dio un repaso auténtico. Ni soinu jolea naiz, ni naiz zinema gizona, baina badago pertsona bat 7 dokumental zuzendu dituena jada, beraien artean Los Otros Guernicas, Woody Allen, Santiago Carrillo eta Almudena Grandesek protagonizatzen dutena, eta beste dokumental handi asko zuzendu dituna. Eta, bueno, bera izan zen ondela, ia 2 urte etorri zitzaidana, esan ez, agian nire bizitzaren inguruko dokumental bat egin genezakela, eta hasi nintzen historia kontatzen, eta Zumarragako adar hau kontatu nionen esan zen, ¿por qué no hacemos un documental solo con eso? Ostras, pues sí, kriston pila ikasi dut urte hontan berarekin, eta hoxe, kriston lujazo izan da prozesu guztia, izate ikusten zelako lana egin duen, berak etzekin ez derret trikitixari buruz eta master bat egin du urte batean, txalo handi bat mesedez, Iñaki Pinedontzako. Eso, arratsaldeon, Zumárraga. Vaya calor que hace en este pueblo, ¿eh? Bueno, esto es peor que los Goya porque tengo 1 minuto, entonces voy a ir rápido. Nada, quería agradecer al Ayuntamiento que se haya apostado por nuestro proyecto y a Gorka que me haya propuesto entrar en esta aventura que nos ha llevado 1 año. Y a todos vosotros por estar hoy aquí y a muchos de vosotros por haber participado también activamente en nuestro documental. Deciros que, como recordaba Enrique, Bastida, además de formar a varias generaciones de acordeonistas, también fue director durante muchos años de la banda municipal de Zumárraga y compuso su himno, el himno de Zumárraga, que hoy lo van a interpretar la banda y el coro de la Icastola, que se ha formado expresamente para el evento de hoy. Y en ese sentido quería agradecer a sus profesoras, Nerea, Carmele y Ollane, el trabajo hecho y nada, eskerrik asko y disfrutar con el himno de Zumárraga.
partir de las melodías más famosas de las jotas que compuso Enrique Celaya para su famoso disco Festival Vasco, y la van a interpretar la banda, y como solistas hoy tenemos en el txistu a Garikoitz Mendizábal. Un aplauso para Garikoitz. En el acordeón a Gorka Hermosa. Y por supuesto, al acordeón también Enrique Celaya, el gran Enrique Celaya. Que nos entusiasmó a todos en los días que estuvimos rodando en Alsasu. ¿Me voy? urte gutxirekin ja hasi nintzerako akordeoia ikasten, horre zegoen akordeoiaren barruan baita ere, nolabait bi eskola. Bata zen, zebait harina, zebait bakarrik festetarako. Eta ordea gero zegoen ekialdetik zetorren tradizioa baita, ez? Serioa, olako aurrotasun bat erakusten zuena musikaren bidez, eta duintasuna ere bai nolabait baita ere akordeoiak ere bai erakusten zuena.
Pues yo aprendí a tocar el acordeón con Bastida. Luego Javier Ramos aprendió a tocar el acordeón conmigo y Gorka Hermoso pues aprendió a tocar el acordeón con Javier Ramos, mi alumno. Aquí en los años 80 trajimos a Zumárraga a acordeonistas de renombre internacional en aquel momento. Javier Ramos eta Euskal Herriko akordio elkarteko jende askoren lanari esker, munduko akordilari honenekin ikasteko aukera izan nuen, iaia etxetik mugitu barrik gabe. Jende askoren lanari ondorioz naiz. Nire beraunaldikook, ordura arte soinu jolek izan ez zuten hezkuntza bat izan nuen, eta horri esker ordura arte instrumentarentzako puska ezinak ziruditen arresi asko, puskatu genituen. Horien artean, estatu mailan orkestra sinfoniko batekin solista bezala jo zuen lehen soinu jola izan nintzen, Radio Televisión Españolako orkestrakoarekin, eta ordutik beste mila saltzidan ere, Gorka Hermosaren figura ere Zumarragatik sortzea ez da kasualidadea, ez da. Azkenean, zer gertatzen da, Gorka Hermosa bizi dela, Zumarragako trikitixa sortu zen eraikin berean, ez da, leku berean. Bueno, kasualidadea da, ez da kasualidadea. Oso sentsazio polita da Zumarragatik sortu den musika hau, leku mitikoetara eramatea adibidez, filarmonikara. Egiten dizkidaten elkarrizketa gehienetan, galdetzen diate ea zergatik jotzen duen akordeia, zerbait arrar, balitz bezala edo. Eta oso zaila egiten zait esplikatzea, jaio nintzen lekuan jaiota, naturalena hori zela. Esan daiteke Zumarraga dela trikitixa sortu zeneko herria? Ez da, ez dakeri bat. Edo behintzat, ez dago beste herririk Zumarragak, baino garrantzi handiagoa duena trikitixaren sorreran. Uste dut, Zumarragatar askok ere ez dakitela horik. Eta horregatik, uste dut, dala patrimonio ondare kultural bat oso garrantzitsua ezagutarazi beharra dagoena.
maitea, bertso bat zuri merezia duzulako. Zure ama aita eta zure abuela ere eskertu beharko. Kanpotik hona etorri eta zuzaren azarelako. Gorka laguna, gorka artista, bihotzez eskerrik asko. Orain zuzara lur zarronen, ordezkari eta auspo. Ordezkari eta auspo. Trikitixa naiz txalaparta esate baterako, bai, frankismoaren ondoren nik uste bihurtu zirela suspertze kultural, politiko eta sozial baten simbolo, ez? Soinu handiaren irakaskuntza, musika klasikoan onartua izateko helburura guztiz enfokatuta zegoela, kontserbatorioetan onartua izatera iritsi zen, bai. Baina herri musika jorratzeari utzi zion eta honekin herri musikan ia ahaztua izatera pasa zen. Trikitixa bihurtu zen euskal musikaren izar berria. Eta euskalduntasunaren simbolo bat bihurtu zen, bueno, paradogikoki kanpotik etorritako instrumento bat izanik, ez da? Oso adibide polita da, nola bertakotu daitezken kanpotik gehitu edo inkorporatu zezkigun elementoak. Eta erreferenteren artean, bago ikasten da hasi gineanen, Laja eta Martin epelde zeuden hor goigoian, eta goigoian txapelketak eragiten zuten, eragin horregatik, ez? Baina handidez, berehala etorri ziren Kepa eta Tapia, eta hori izan zen eksplosio bat, eta Tapia zan beste mundu bat. Nik ustea, Tapiarena eta Junkerarena bi kasu desberdin dira, eta Tapia zuzenean dator tradiziotik, esan nahi dut, Trikitixa zaharretik etxian zeukalako. Eta Junkera berriz, segur asko da Bilboko produktu bat. Belaunaldi berri bat, oso belaunaldi virtuosoa, jotzeko modu ezberdin bat ere bai, euskal mundua ere aldatzen ari zen, eta 88an espero izan zen, halako boom bat izango zela txapelketa hori, eta horregatik Belodromora etorri izan. Hemen inork ez zuen espero horrelako berrikuntzari. Junkerak euskal kulturari asko eman dio. Ez bakarrik Trikitixari, konposizioak, bere jotzeko moduak, moldeak apuntu ditulako, eta txalapartarekin, eta euskal kulturaren beste ekosistema guztian oso presente egon da, eta bere bultzada ezinbesteko izan da. Beti izan duen energia bestiala dira, bere osasun arazo larrian ditu, eran desgarru batean eta helbar batekin, gaur egun aurrera jarraitzea gaztean hasi. Ziur naiz historia pasatu da eguna, Zumarragan historia jakinik gainen izan degulako. Eta, tokatu zait momentu honetan Kepa Junkera agurtzeaz aparte aurkeztea. Nik uste eta aurretikan dokumentalan izan dutenak aski esan dutela, ni baino askoze hobeo. Baina horrekin batera ere bai izan behar daukat, aurkezteko garaian,
y voy a hacer una pequeña referencia y ha sido un comentario de hoy a la mañana. Me parece entrañable y como tal yo creo que es justo también hacer mención a ello. He compartido un momento antes con Miguel Urteaga y me ha dicho que Kepa Junquera coincidió en unas Euskal Jaias de Zumaia cuando la Triquitisha de Zumárraga estaba tocando allí y coincidieron en un bar cenando y en aquel momento se acercó la madre de un chaval que estaban cenando los tres, los padres y el chaval, y se acercó para decirle a ver si podía tocar con ellos porque era aprendiz de acordeón, del acordeón grande, y que en este caso a ver si podía. Bueno, le dijeron que como no puede ser de otra manera, Zumárraga y Triquitisha son así, le dijeron que sí. Y es verdad que el chaval muy tímido de aquellas, pues luego despuntó maneras y ha sido el gran Kepa Junquera de hoy en día. Aquel chaval conoció Zumárraga y Triquitisha en aquellas Euskal Jaias de Zumaia cuando acompañaba a sus padres en una cena que compartieron. Besterik gabe, Kepa Junquera, mesedez.
zara garai baten soinua jotzen zutenak gizonak ziala, ez? Eta etxen baten balin bazion soinua ikasi nahi zona emakumea izan da, etxeko aitak, esatezola ez, zuk ez, zu jo bat ez. Hori, behin baino gehiagotan nik entzun. Trikitixan emakumearen presentzia gizartearekin bat datorren gauza bada, ez, emakumezkoak bazan garaia kalea irabazi dugu lehen. Orduan, norik usten duan, etorkizuna, oparoa, dudarik gabe, mundu guztia jarraitzen delako jotzen, zein talde ikusten duzula urtikan, ikusten duzu trikitilari bat dagoela mutila, neska, denetatik jendea jotzen, trikitisa baita ere, musika ezberdinarekin. Bihurtu da instrumento bat, jakin izan duena mundualdi bakoitzean bere espresioa aurkitzen. Eta horrez gain, betikoak ere segitzen du. Oso importantea da etorkinek inkorporatzen dutena gure relato historikoan sartzea. Oso importantea da. Trikitiak eman digu zerbait ez geneukana. Hori, kanpotik etorri zirenek ekarri zuten. Importantea da hori azpimarratzea. Euskal kulturaren eta euskararen misterio handiena ez da nondik etorri ginen, baizik eta nola lortu dugu oraino iristea. Nik uste erantzuna dela, kanpotik etorri den guztia gure ganatzen jakin dugulako, indartsuagoak egin gaitu. Eta horren simbolo ezin hobea da trikitixa, bertakoaren eta kanpokoaren arteko fusio ezin ederragoa. Gorkak moldatu eta egindako bat, eta Kepa Junkerak antolatutako edo konposatutako pieza degua. Horregatik gaurko egunean dokumental honetan asko zor dio artista guztiei, baina alata guztiz ere nik ekarpen txikitxo bat. Oingo momentu hortan, gerora beste bat izango dut, baina oingo hortan Kepa Junkerari. Mila esker.
emozio asko hortako egun bat izan da, azkenengo asteak ere bai, azkenengo urtean ere bai. Mila esker honetan Zumarrako udalari. Hau dena, litzake gustatuko gaur pasatzen ustea, hau dena konversazio oso informal batetik hasi zen, Rosa Maizarekin. Ni enitzan atribituko ni bakarrikola, baina baiaz, guazen aurrera, eta Mikel izango diogu, eta esan geniago, eta ostras, baiaz aurrera. Eta bola hundiagoa egiten joan zen, baina askotan itzalean lan egiten duen jendea ez da ikuste, baina txalo bero-bero bat eskatu nahiko nizuke Rosa Maizarentzako. Favore asko eskatu ditut urte guztiontan, eta badago pertsona bat, bertso batzuk botaizkitenak, eta ez ditutenak ez da, atzen neon, baina astu zaigu esatea, entzun dugun kanta honen letra, berea dala, ez duela kobratu letra hitagatik, ez duela kobratu tortzagatik, eta ez duela kobratzen mila eta mila gauzagatik daukarako bihotz bat ez dala plaza hontan sartzen, beste txala handi bat Jo Maientzako mesedez. Bueno, niri tokatzen zaite bai, Gorkak lana konpartitzen eta pixket proiektu honek izan duen bideo honetan, hainbat eta hainbat jende tekniko egin izan da. Horko parte eta buru izan dana, berakin batera Iñaki Pedero izan dugu, eta honekin bai bere talde osoa, ez? Gaur hemendarenak eta makina bat hortu sartu dituztenak, ez? Nik uste dut bai txalo bero bat, beraientzako. El equipo del Doku, subiendo para arriba todos, por allí. Y aparte también, y antes de terminar, Gorka también vayamos cogiendo más ritmo ahora para poder terminar. Desde luego agradecer la disponibilidad que ha tenido Gorka, Iñaki, en representación de todos. Yo también quiero hacer una mención especial a Rosa, un fuerte aplauso porque gracias a ella también es este proyecto una realidad y que también con todos los que habéis participado en el videoclip, Zumarraga Otrikitixa, como no, Inicio, Miguel, eta, Kepa eta beste guztiok, eta nola ez, Kepa Junkera gaur izan deguna, eta honekin batera guztiok konbidatu, pixkanaka hotzara etortzen. Sí, nos gustaría mucho compartir este momento de aplausos, por favor, con toda la gente que habéis estado ahí de extras, en la romería, en el pasacalle, todos los que habéis participado hoy, por favor. Todo el mundo, por favor, arriba, que nos merecemos que nos den un aplauso grande. Todos estos, venga, Toti y compañía, venga, ahora de nuevo. Enrique Zelaya, Jon Maya, Elustondo Tarrak, Antxine Mendizábal, Juanjo Leikola. Eta ez moztu mesedez estra guztiak, igo estra guztiak. Jende askoren lanari esker atera bai da hau aurrera. Pasa aurrera. Txala handi bat Iniso Urteagantzako, Miguel Urteagantzako, Zumarrako Otrikitixa. Banda mesedez, musika eskolako trikitilariak dena gora. Gora, venga.
Eskerrak guzti hori, eta, bueno, gaurkoagatik mila esker, zorionak, parte hartu dezuten guztioi, eta mila esker Zumarragan historiare bai pixkat letra, urrezko letraz idazteagatik. Gaurko eguna, egun handia Zumarragarentzako, gora Zumarraga Otritisa, gora Gorka Hermosa, eta gora Inpernuko Ospoa.